Arabako txapelketa iritsi da bukaerara. Urtarrilean Izarran hasi zena, atzo bukatu zen Gasteizko printzipal antzokian. Izarratik Gasteiza, Oion, Laudio, Aramaio eta Dulantzi pasata. Printzipal antzokian honako seikote aritu da bertsotan. Aroa Rizubieta, Asier Otamendi, Iñaki Binaspre, Manes Agirre, Paula Amilburu eta Peru Abarrategi. Arabako txapeldunarekin elkarrizketa, finaleko bertsoaldiak eta printzipaleko giroa ekarri nahi izan dugu gaurko programara. Printzipaleko printzipalena. Printzipaleko printzipalena gaurko hitzetik hortzeran. 2024ko Arabako bertsolari txapelketako txapelduna 614,5 punturekin Aroa Rizubieta Barrero. Promesa haundiz ahoak betez, ari dira bombak lertzen, eskubideak murrizten eta jendea etxe gabetzen. Nola nahi dute honen aurrean, geldi geratu gaitezen. Naizta betatzen ari zaizkigun, berdin Bilbon zein Gasteizen. Sinisten dugun honetan irmo, diardugu GKS-en. Politiko eta enpresen, aurrean altxatuz ezen. Egungo gazte belaunaldien, zeregina ez ote zen, borrokatzea bihar gaur baino, hobeto bizi daitezen. Aroa Rizubieta, Arabako 2024ko txapelduna. Zorionak. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Ondo, orain apur bat, oraindik asimilatu gabe eta lurreratzeko gogoz, baina ondo pozik, oso pozik. Zuretzat bigarren finala zen gaurkoa, ze gorputzaldirekin etorri zara? Egia esan nahiko lasai egon naiz, egia da aste gora beratsuak izan ditu dela, baina nahiko lasai sentitzen nintzen, etorri eta zenbakia hartu dugun arte. Hartu da lehenengo zenbakia tokatu zaidanetik, urduri jartzen hasi naiz, eta esan dut, igual handiegi geratuko zaitago. Bikote ohia zarete. 26 urtez elkarrekin bizi ondoren banatu egin zineten. Gaur, dibortzioaren paperak sinatu eta besarkada eman diozue elkarri. Nostalgiarik ez dago hemen laztanen eta muxuen. Inertziaren korapiloak harrapatu baikintuen, ez nuen uste zuzentitzea, gaur alik eta gertuen, besarkada hau gogorra izan da, baina Paula behar nuen. Bikoteari eutsi nahiean, egin genituen lanak, baina azkenean harrapatuta, guliskarrek eta dramak. Besarkatuta bueltatu zaizkit, malkota maitasun zamak, atzera beira ederragoa, dirudita iragana.
Iraganean bizitza dago, ta sensazioak mila, hori ez da berriz itzuli behar, ta aurrera doa gurpila. Ni noizean behin horrasiko naiz, memorian bila, nagusitzen den oroitzapena, gozoa izan dadila. Asko genuen hasieratik, gubiok hor hobetzeko, taiako txea ta etxea daude, banatuta sinatzeko, seme alabak euki izanak, baina daukat eskertzeko, aldiro gutxi bada ere, biok elkarri ikusteko. Taberna baten kafesne batek, igual bilduko gaitugu, garai batean bizitakoak, gogoratuko ditugu. Lehen frakaso bat zela uste nuen, pena neukan buruz buru, baina ez paula kontu honekin, biok irabazi dugu. Heldutasuna nabari zaigu, jada hori ez da traba, zoriona ere konpartitzen gu, ala nola ari gara, bizitzan gauzak noiz behinka horrela, direlako behar bada, gonbidapena jasoko duzu, nire hurrengo ezkontzara. Peru, oporretatik etxera bueltatu zarenean, Manes, zure anaia, aurkitu duzu bertan bere gauza guztiekin. Zure etxea okupa sartu da. Karibera joan ginen, ni eta laguna, zuk hemen egin duzu asteko jarduna. Denak izaten baitu alderdi iluna, hau ez dit bihurtu, bere errezuma, lorak ureztatzea zen eskakizuna. Lorak ureztatzea zen eskakizuna. Lau kaktus ximel euki,
ta demandan ara, ni etxe honetako egina naiz jada, sofatik oherata, oetik sofara, galdera tonto bat dut, bertatik bertara, oporretara berriz noiz joango zara. Oporretara berriz noiz joango zara. Datorren hilerako hegaldi hartuta, baina jadanik dago guztiz damututa. Gaur hasi behar dugu hementxe disputa, gehiago ezin espero zu ezagututa. Oskailua utzi dit zeharo uztuta. Oskailua utzi dit zeharo uztuta. Peru zentzurik gabe, zabiltz berriketan, fijatu naizuk pasa duzun azterketan. Gauza hundirik ez dago oskailu horretan, ba aukera daukazu zuk oraintxe bertan, bengaitz egingo dugu eroskitik bueltan. Bengaitz egingo dugu eroskitik bueltan. Bide hori hartzea dugunez okerra, argi dago biotan zein dugun alferra, baina bukatu nahi dut kolpe batez gerra, eta hau eskatzea nolako plazerra. Bizumez pasaidazu asteko alkilerra. Bizumez pasaidazu asteko alkilerra. Ez dut hori egingo, etzazula uste, gazteok horrelaxe eziak gaituzte. Anaiek gauza onak eman dizkigute, ta egingo ez dizudan bizum horren truke, oporretan zurekin joan nahiko nuke. Oporretan zurekin joan nahiko nuke. Martxoaren 3 oroimen eguna.
manifestatzen egin genuen jarduna. Oroituz Elizartan hil zuten laguna, hobea eraiki behar dugu etorkizuna. Istiluak berriro poliziarekin. Azken urte hauetan beti gabiltz berdin, orain hauteskundeak badakigu jakin, polizia aldatzeai behar diote ekin. Saioaren lehen zatian, nola sentitu zara? Ba, egia esan, gora beratxu. Ikusten nuen batzuetan gustoranen bilela, beste batzuetan alde izan kasartzen nuela, bukaera joaten zitzedela, eta esaten nuen, nahi dut zentratu, baina lare, beti saiatu izan naiz, erori arren altxatzen eta jarraitzen, eta esaten, hau ez da maitu, aurrera. Orduan, ondo. Lehen zati hortan, ze ariketarekin geratu zara gustora, edo eseri zara, eta esan duzu, bai, asmatu dut. Ba, seiko motzarekin agian. Egia da borobiltzea asko kostatzen zaidala seiko motza, baina hala ere esango nuke gustoren eta erosoen hor sentitu naizela. Zu aroa, Asterix, zara. Eta zu manez, Obelix. Oraingo abenturan, Euskal Herrira etorri, eta parez pare, korrikarekin egin duzue topo. Kostatu zaizue zer den ulertzea. Lodia eta argala, hemen txegatoz bi bala, eta parean daukagun hori, ez da ez normala. Zertan ari dira ala, pentsatzen dut bere ala, begira hori jausi eginda, noizbaitzu bezala. Begira hori jausi eginda, noizbaitzu bezala. Fijatu naiz pasaeran, bere jausteko joeran, baina altxatuta jarraitu du korrikata egan. Edaben bat gure eran, guzti hauek dute edan. Panoramixi esango diot proba dezakedan. Panoramixi esango diot proba dezakedan. Guztiz modu seguruan, dabiltza hoiek munduan, proba ezazu nahi duzun hori, zeuk zeure moduan. Zer ote dute buruan, peto bat dute larruan, ta ze pozio magiko dago lekuko barruan. Ta ze pozio magiko dago lekuko barruan. Gara bi galiar ero, eta hauek hankak bero, nork sinistuko luke guzti hau kontatu ezkero. Guk sortu mila endredo, eta euskaldunak gero,
Zesarrek negar egin behar du orain egunero. Zesarrek negar egin behar du orain egunero. Zeren Zesarrek kostata hautsi alko luke marka, baina gu ere batu gaitezen ara tipi tapa. Gustora bertan bueltaka, goazen egin zarata, agian gure etxera ere helduko dirata, agian gure etxera ere helduko dirata. Zertako egin burruka, hau guztia kontuan hartuta, hemengo indarrak guri indarra ematen diguta. Arro herri oiukatuta, euskaldunekin batuta, ni bani joa korri egitera, menirra kenduta. Ni bani joa korri egitera, menirra kenduta. Zu Peru, Mari Errauskin zara, eta zu Iñaki, Edurne zuri. Egokitu zaizuen bizitzaz, nazkatuta, elkarrekin autoestop egiten jarri zarete askatasun bila. Hau zer da ipuin bat ia, edo azkenengo zatia, gure etxetatik eskapatzeko hartu erabakia, ta ezpadu ematen aztia, izorratuta guztia, ordu batetan etxera heltzeko daukat aitzakia. Ordu batetan etxera heltzeko daukat aitzakia. Ordutegia itzela, ezin zen izan bestela, nik ere ezin dut ahaztu haien zagarra ustela. Gero diote horrela, fruta oso ona dela, gaurtik aurrera txutxekin bete behar dut zabela. Gaurtik aurrera txutxekin bete behar dut zabela. Beraz frutari ikara, txutxeri zalea zara, kotxe bat ona etorriko da, aizu behar bada. Begirazazu bertara, Asteriz ta Obeliz ara, irribarretxu esan digute guazen Baionara. Irribarretxu esan digute guazen Baionara.
Plana ez da horren grabe, Baiona hor parez pare, alaren ere ustetan pixkat okertua zaude. Fijatzeko ere bagaude, zapata hoiekin alare, igual hobe ez kristalezkoak tatakoirik gabe. Hobe igual ez kristalezkoak tatakoirik gabe. Gure etxetik iezi, ta ezetz bueltatu etzi, etxe hoietan zain daukaguna, ez dugu merezi. Bajakin nik ez dut etxi, takoiena ez da gabezi, korrikarako daukadan maia, ezuk gutxi etxi. Korrikarako daukadan maia, ezuk gutxi etxi. Ni berriz nauzu motela, erakustaldi itzela, egin didazu ta osabalik nago dena dela. Lehen esan duzu horrela, berez aksterik zarela, baina korrika egiten duzu idefix bezala. Baina korrika egiten duzu idefix bezala. Hauteskundeak dira hemendik gutxira. Ta guztio gabiltza aruntza begira, hautagaien artean daukagu segida, ta nire galdera da hoiek nortzuk dira. Zu lehendakari gaia izango bazina. Dena izango litzake lehengo berdina, naiz egingo nuken horretan lan fina, gehienetan da naita hori lortu ezina. Gainontzekoen saioa entzuteko aukerarik izan duzu? Tarteka ibili naiz, gustatzen zait entzutea eta saiatu naiz, baina beste batzuetan nirean enbilen. Eta nola entzun dituzu? Iruditu zait oso saio polita izan dela, uste dut bakoitzak gauza ezberdinak aportatu dituela, eta batzutan inbidia ematen zidaten, esaten hori nik antatu nahi nuen, edo holako zerbait nahi nuen egin nik. Ondoren, buruzburukorako zure izena entzun duzunean, zer sentitu duzu? Ba, egia esan ez nuen espero. Enuen espero sentitzen nuelako, enen bilela nire honenean, gero kanpotik entzun da ez dakit zer ikusiko zen, baina sentitzen nuen enen bilela nire honenean, orduan, esan dutenean, enuen espero nuen beste norbait egongo zela, manez argi ikusten nuen, baina gero Paula Peru ikusten dituen oso fin, eta ez dakiten norberarena ez zuelako inoiz espero nahi, edo zer, baina enuen espero. Gazte asanbladako kideak zarete. Zuk hasier, jende desberdina erakartzeko gaztetxean ekintza ezberdinak antolatu behar direla uste duzu. Zuk aroa, ez duzu beharra ikusten. Gazte asanbladako kideak dira. Gazteak eta zarrak ditugu bi mundu. Gaztetxean badabil, gaztea
seguru. Ekintza gehiago egin, hauxe da helburu. Denetako jentea ikusiko dugu, Otamendi bersota ekarri behar dugu. Zuk hori nahi zenuke, eta nik ez dut nahi, asanbladan oraingoz gaudelako alai. Otamendi pentsatzen zabiltza eta ai, hori ekarrizkero kantatzera lasai, gazteak joango dira, tazarrak ere ba. Danak joango dira, gauza logikoa. Otamendi utzu iduzu hor erdi itoa. Beraz gazteak badu bere meritoa. Horrekin esan duzu aroa nahikoa. Binasprem hip-hopakin ziur exitoa. Naiz zarrak ekartzea den zure desira, bilatu behar dugu hormetan dizdira. Beraz ez zaitez jarri bertsoei begira, guk lanean jarraituz agian aski da, interesa badute etorriko dira. Gazteak ez dira hemen interes bakarrak, batu behar ditugu Googlengo indarrak. Ikusiz gizarte honek dituen beharrak, kontatzeko lehengoko historitabarrak, ekarri behar ditugu iraultzaile zaharrak. Baina gaurkoak ere nahiko onak gara, beraz orainean jarri zazu begirada. Naiz badakidan dela gazte asanblada, naiz noiz behin kantolatu guk ekintzak ara, iraultza egiteko lan egin behar da. Gaur, aspaldiko partez, pilularik hartu gabe lo egin ahal izan duzu. Gaur, aspaldiko partez, pilularik hartu gabe lo egin ahal izan duzu. Apaiz eskolan ikasi nuen,
Nola esan da dago dena, 20 urteko gazte bat naiz ni, asko sufritu zuena. Bazen apaiz bat gure tutore, ukitu oi gintuena, ta modu hortan hasi ziren bai, ez dakit zenbat problema, bazun izan ta izena. Eta ospena barmena, bart berezkela aurkitu nuen, egunkarian barrena, lo egiteko segurtasuna, da botikarik onena. Lo egiteko segurtasuna, da botikarik onena. Klase ostean geratu zaitez, entzutea etzen arraro, ta zenbat ordu bere eskutan, ote ditugun igaro, bakarra ez batzuk ginen beraren, jostailu eta esklabo, ta gozamena bere aurpegian, irri batekin zeharo, hori amaitu da klaro. Eta horrela nahiago, pena bakarra daukat barruan, ez sufritzea gehiago, ta infernuan aurkituko da, zerurik baldin badago. Ta infernuan aurkituko da, zerurik baldin badago. Paula, ama zara. Gaur, Iñaki semea harrapatu duzu, zure mugikorrean argazki erotikoak ikusten. Gorri-gorri jarri da. Naiz beti izan naizen, ama bat hurbilan, zugana begiratu, ta ze argazki pilan. Disimulatzen ere etzara abilan, zetako nire askatu semetxo mutilan, zetako erosin izun nik zuri mobilan, zertako erosin izun nik zuri mobilan. Datuak amaituta ez izan bordea, bestela zer hartuko nuen nik zurea. Soinu egiten pasatu zenuen ordea, edo agian daukat ideia hobea, ikasi zer den ziberseguridadea. Ikasi zer den ziberseguridadea. Seguridadearena zenolako drama, eskatzen didazuta ematea zama. Txintxo aurpegiarekin zatoz nire gana, ta gero agertzen dira biru
birusak andana, ta esaten didazu zure errua aman, ta esaten didazu zure errua aman. Birusak beti ditu lehenengo baldintzan, dena nere errua balitz horren gizan, baina bestelakoak aldira izan, pentsatu zazu pixkat modu nahiko itxan, auskalo zu gauean gero zer zabiltzan, auskalo zu gauean gero zer zabiltzan. Zer zabiltza jadazu presioak itoak, horrelako gauzak naiz diren tipikoak, jarriko dizkiot nik horiei filtroak, ta zuri erosita, ta zuri liburuak pseudoerotikoak, horrela irakurri dezan mutikoak, horrela irakurri dezan mutikoak. Nere zaletasuna da nahiko goibela, ta argi da horrela igo behar dela, bai ekarri itzazu ideia itzela, baina nik beti egin dudanez horrela, argazkiak ikusi gaur arte bezala, argazkiak ikusi gaur arte bezala. Buruz burukora pasako diren bi bertsolariak izenaren araberako ordena alfabetikoan hauesek dira. Aroa Arrizubieta Barredo eta Manes Agirre Arriola Bengoa. Eta zer suposatu du Manes Agirrerekin buruz-burukoan aritzeak? Egia esan oso polita izan da, Manes iruditzen zait kriston bertsolaria dela, eta zentzu askotan asko aportatzen diola txapelketari, eta gainera izan da hainbeste urtetako esperientzia daukan norbait, eroso nengoen banekien, ez zidala gairik itxiko, banekien laguntzeko zegoela hor, eta hori azkenean badala saitu bat eta bada poza ere. Txapel honek zer esan nahi du zuretzat? Oraindik ez dakit oso ondo zer esan nahi duen, enuelako imaginatu nahi, eta oraindik ere ez dudalako guztiz asimilatzen. Espero dut ez dela izango presio bat, espero dut izango dela aitortza bat, eta horrela ulertu nahi dut. Aroa eta Manes aurreskolako bi panpina zarete. Ostirala da eta astelehen arte bakarrik geratu zarete. Aurreskolako panpinak gara, eta enez emeritu, gurekin egin dituztelako, aurrek pila bat delitu. Eta orain joan dira gubiok, hemen tira beharko gara gelditu. Eta gainera ez dizkigute euren listuak garbitu. Eta gainera ez dizkigute euren listuak garbitu. Zer esan duzu Aroa barka, enaiz ondo enteratu, ume bat neukan belarri ertzean kolpatu eta kolpatu. Begi bat dut irten da, zutik ezin sostenga,
Iaia ez dut kontatu, ni naiz gerrako veterano bat, ta gerra ez da bukatu. Ni naiz gerrako veterano bat, ta gerra ez da bukatu. Eta oraindik gerra pila bat beharko digute eman, zertarako ta ume mokoak hemen ondo pasa dezan. Baina hemengo dena aitortzea onena, denbora asko generaman, oberena da ezkaituztela, haien etxera eraman. Oberena da ezkaituztela, haien etxera eraman. Agian beste amez gaizto bat, pentsatu behar zenuke, nik behintzat ez dut euren etxera, joan nahi bizitzan truke, joan nahi bizitzan truke. Gure eskubideak zapaltzeko libreak direla baitute uste. Igual panpinen sindikatu bat montatu behar genuke. Igual panpinen sindikatu bat montatu behar genuke. Egia esan ideia ona, dela pentsatzen dut bitu, ezpaikaituztelen esan gisa hauek astetan garbitu. Nahi dituzte txutxeak, nola ez pelutxeak, eta gu bertan txikitu, baloiatzean eskuta zaitez, inork ezaitzan aurkitu. Baloiatzean eskuta zaitez, inork ezaitzan aurkitu. Komunera joan ta eman agian, urariruz palautrago, tortura mota gogorrau ez da, izan behar luzeago. Baloiatzean gorde, agian dugu hobe, bani seguru ez nago. Aroa saiatu deskantzatzen, tastelenean gehiago. Aroa saiatu deskantzatzen, tastelenean gehiago. Bizitzak bigarren aukera eman dizu. Bizitzak bigarren aukera eman dizu. Zer egin nahi nuen ez dut izan, egia esan da argi, ikasi eta gero ekingo nion berriro lan
lanari. Eta gainera bronkak entzuten, nizkion sarri aitari. Guztiz ondo ere enengoen, nire ispiluan adi. Eta enekienez esaten, guztia kontu kontari. Horregatik enion zentzurik ikusten bizitzeari. Horregatik enion zentzurik ikusten bizitzeari. Baina Googleen kopuru oiek beti nahikoa ez dira. Orain ospital batean nago, zapaizuriei begira. Naiz eta hau amaitu zedin zen, hasierako desira. Dirudienez berriro ere, itzuliko naiz bizira. Beste aukera bat eman baitit, eta behin eukita tira. Beste aukera bat eman badit, igual zerbaitengatik da. Beste aukera bat eman badit, igual zerbaitengatik da. Arabako txapelketa nola ikusi duzu orokorrean? Iruditu zait inoiz baino txapelketa jendetsuagoa. Hasieratik esaten genuen txapelketa hau berezia izango zela, txapelketa honetan denok eman beharko genukela gure onena edo zer gerta zitekeelako, eta uste dut ala izan dela. Uste dut, batzuetan egia da, gorago edo berago espero ditugula gertukoak batez ere, zaila izaten delako epaitzen, baina uste dut maila altua demostratu dela, bai bertsolarien aldetik eta bai bertsozaleen harreraren aldetik. Txapelketarako zenituen helburuak eta finalekoak bete dituzu? Bai, ez esan beharko nuke, baina ez dakit guztiz bete ditudan, ikusi arte saioa ez dakidalako, benetan nahi dudana, kantatu dudan, nahi dudana, aportatu dudan, batzuetan esaten nuen, gai hori tokatu izan balitzait, esango nuke esan nahi nuen hori, baina hori, enago oraindik guztiz ziur, esango nuke ez, baina horrek ere motivazio bat ematen dizu jarraitzeko eta hurrengoan lortzeko. Eta ze bide egitea gustatuko litzaizuke orain txapelduntzarela? Plazetan jardutea gustatuko litzaidake, beti gustatu izan zaizkit bertso afari eta antzerako giroak, txapelketa ez da izan inoiz nire saio favoritoa. Orduan espero dut hau aukera bat izatea, leku ezberdinetan aritu ahal izateko, eta lehen esan bezala presio hori gabe gozatzera joateko. Aroa, zorionak berriz ere, eta ospatu. Eskerrik asko. 40 urtez bertso Araban, piztu behar mila kandela, geroztik sortu ditugu hemen, hainbat bertso eskola gela, besteak beste 6 hauei esker, dabil bertso karrusela. Arro eraman, aroa buruan, merezitako txapela, eta ezaztu. Gasteiz antzoki bat eraiki da, behar dugu horren epela. Etxeko beste lau loretxoak ditut gogoan batetik,
Xabi patxo bat ta bertso eskola, ere torri zait bestetik. Erosonago txapeldun orde, dena begituz ertzetik. Aupa aroa ze plazerra den, zu etortzea atzetik. Nik txapelketa hemen uzten dut, badu zati bat tristetik. Baina zuek lasai egon, enaiz egongo isilik ta apetik. Gauza ederrenak beti irtetzen dira itzalen artetik. Dira itzalen artetik. Pobreziaren izurria, esan zenbat kutsatu dira. Zenbat arima galdu, desioen kriseiuetan. Zer, esaidazu zer, zer espero duzu geroaz. Zer, esaidazu zer, zenbat daukagun kontra eta zenbat alde. Zer daukagun kontra eta zer alde. Zuen bizitzak ez du balio, da gure bizitzak ez badu balio. Batzuen bizitzek zenbat balio, garena galtzen badugu adio. Zuen bizitzak